Bilboko Elezbarrutiko Euskal Baliabideak taldea jasoko dago aurtengo Karmelo Etxenagusia, ohorezko aitamenetarikoa. 92an eratu ben taldea eta errezkero egia zan lanpiloa egindabe, talde fin eta emonkorra da izan be eta. Aitamen berezia izango da, ze Karmelo Etxenagusiak be batzar batzu eta behintzat hartu eban parte. Eta horrexegatik, aitamen berezia izango da eurontzako segurutik. Esan dugu moduan, makina bat lan euskeratu eta sortu dabe. Gaur hemen bat faltaiako egia zan, Jose Mari Rementeria, Etxebarriako abadea bera, eta Euskaltzaina 23an joan jakun eta bera faltaiako, baina gainerakoak hementxe daukaguz. Andoni Gerrika Etxebarria, lehenengo koordinatzailea izan zen gainera Euskal Baliabideak taldean, Bilbokoa berau, 34an jaiotakoa, 74an abade egin zen, eta 84an 6. bikaritzako bikario izentau eben, eta, momentu bizi-biziak bizi izan zituen gainera, besteak beste, Elezbarrutiko asamblea. Bai. Andoni, egunon? Egunon, bai, alantzi zen, bai. Hementxe Juanito Gallastegi be, 1993an Durangon jaiotakoa, 58an abade egin, eta ikasketak amaitu orduko dagoeneko itzulpen lanak egiten hasi zen eta errezkero gelditu bez gainera. Gotzaiteiko itzultzailea izan zen aldi batean, eta badaukazuz, zeuk idatzetako liburua, tontorretik begira, eta oiz eta anbotonek erizpean besteak beste. Eta igaztik zeube, ohorezko Euskaltzaina, egunon, Juanito? Bai, egunon. Bai. Hementxe baita be, Lontzo Zugazaga, Gamizen jaiotakoa, 1953an, 78an abade egindakoa, eta euskera atzelanetan eskolako doktrinak euskeratzen, hasi zen 79an. Arrezkeroko lanak kontagoezinak egia esan, Baina, besteak beste, Derioko udako ikastaroetan eta Labairu ikastegian irakasle, Euskal Elezbarrutietako eta Nafarroako euskerazko baliabideen arduradun, Elezbarruti arteko testu liturgikoen euskeratzaile taldeko kide, CD eta zintak be atratakoa baita be Juanjo Elezkanogaz batera, kolaboratzailea hainbat argitalpenetan, Gotzaitegiko euskera zerbitzuko zuzendaria 2013tik, eta ohorezko Euskaltzaina 21tik, Lontzo, egunon? Egunon, bai. Eta hementxe baita be, Jose Luis Iza, 1950an, Zeanurin jaiotakoa, Ipina Burun ordena usan berau abade, 77an, herri Euskaldunean jaio, eta gaur egun be, herri Euskaldunetan diardu gainera abadez ere ginean, Markina Xemein, Berriatua, Aulesti, eta Gizaburuagan besteak beste. Eguno, Jose Luis? Eguno. Holako taldea beraz hementxe batu duguna, Eta lau berton, bat falta, Jose Mari Rementeria falta, utzunea igarriko dozu ez, da? Itzerian. Bai. Hasierarik eukin taldean, eta berak ardura handiz hartu eban gainera egenkizune, eta lankide ona izan dugu. Beste leku askotan ez horbe. Hori da, horbe lan handia egindakoa eta jakina utzunea igarri behar derri horri gainera. Euskal Baliabideak taldea esan dugu, ez da? Aurten gainera Karmelo Etxenagusia, ohorezko aitamena jasoko zuela. Konte guzuia, zein girotan, zelako momentuan, zein asmogaz, nortzuen ekimenez, sortu zen, zeu izan zinen Andoni lehenengo koordinatzailea, beraz, zaigu zuia, zelako testu inguruan jaiotakoa eta zertarako eta zer egin dozuenia. Bai, horrantxe da, bai. Laurogeta hamaika urtean, kursoan, gotzai batzarrean, euskerea dalata, erabili gendun egun baten euskara arlo nagusitz hartute, erabili gendun gai hau. Ordurako zuke oraina itetu dozuzanak, Karmelo Bera, Lontzo, Jose Mari, Juanito, 1000 lan egindakoak ziren, ez da. Eta euskera mundua, ondo euren bidez, ondo joan da urte luzeetan. Baina, batzarraretan, pentsauzan, konbenizala beste batzartxo bat, edo beste talde bat egitea. Euskarari buruz organizatua, eta orduen izentatu ninduen, koordinatzailezuk esan dozun moduen, Javi. Eta hasi ginean, 92an hasi ginean, lehenengo batzarrak egiten, eta lehenengo batzarretan egoten ginean, hemen gagozan Laurok, eta gero Jose Mari Rementeria.
Carmelo be banaka etortzen zan batzarretara, Carmelo berabe. Eta eurekaz batera, egoten ziren liturgiako arduradunak. Horrek luzaroan bata edo bestia beti egon dire gugaz, baina lehenengoa Martin Aranbarri izan zen. Eta gaur konturatu gara, ni konturatu naz, lehenengo akta berak egin zituela, 8 urte luzetan. Eta gero nik beste bat behikituko neuke, hemen ez dagoana, baina Felix Alonso, hainbat urtetan egonda gugaz, bera bikarizo nagusi zendanetan, eta laguntza haundia emon euskun, eta lan haundia egin eban, batez be, Erromako joan etorrietan. Hor arlo bat agor, Euskal Liturgiako liburuari buruz, batez be, hori, Erromako baimenak direlata, eta hor lan handia egin eban Felixek be. Bueno, nik uste dut horrek direla gu hasiera baten hasi ginenok, eta jarraitzen dugunak gaur egun, eta dana batzeko hausi izango neuke. Uste dut izen dela, 3 hamarkada luze egin dugu zanak, eta opariak, lan asko egin dabe, hemen dagozen batzuk eta hemen ez dagozen batzuk lan asko egin dabe, lan bikaina, eta eureri esker, euskereak maila on bat daukala uste dut gure Elizbarrutian. Zeuek, taldean hasieratik eta, jente gehiago bestozue gehitu, behar bada, zeuen artean giro ona dagoelako eta funtzionetako zeuek ondo zabizielako, edo segaitik ba? Ez giro osona, gero, Andonik gaitetu ditunen ganera, Ander Manterola begoten zan noizbenka, eta abe, Euskal Arloetan, zuk ondo dakizunez, bera jakitune da eta bultzagile izan zen taldearen hasierako batzar batzuetan. Eta, eukidoguz une batzuk, lana hain handia zalako, norbaitzuek sartuko etegen duzen taldean, eztabaidatu da behin sarriago, eta hor dago ondino dudan, eta orain be, bi sartzekotan gagoz. Barri bi, sartzekotan gagoz, azkeneko batzaratan erabeki gendualez, Mikel Azpeitia batetik, eta Miren, gure Elizbarrutiko itzultzailea, Elean Elizbarrutia bestetik. Orduen, oraindik aurrera, aurrei be, dei egingo deutzegu, batzarrera etor daitezan, eta gurekin lankide izan daitezan. Taldea zabalduz beraz, baina, egia da, zuek egin dozuelana itzela bala, ekarpen itzela egin dozuela, eta ezinbestekoa gainera, Elizan euskeraz egiteko, ez da? Ezinbesteko lana izan da zuena, eta egiten dozuena gaur egun be, ez? Nik izango nuke baita be, egindan lana bultzatzeko, beste abade lagun batzuk eta egon direla, zango da, eskatu dabenak, euskeraz erabilteko liburuak eta materialak eta batez ere gazte pastoraltzan da, egoala euskeraz idatzitako liburu edo materialen falta bat. Eta horren bultzada, horren eraginez, lagundu egin duzku geuri be, egin daigu zen lan batzuk eta aurrera eran daigu zen, ezta? Hori aipatuko nuke. Akulua izan dira zeuentzako orduan, ez? Zuriz izan duena ze guke oraintzu indogu zen liburu bi holan sortu atira. Gotzain kontseiluari abade batzuk eta laiko batzuk eskatu dutzien, evangelioa behar duguz, gaurkotuta eta Euskaltzandiaren arauak betetzen dituela idatzita. Hori eskatu dutzien Gotzain kontseiluari, eta Gotzain kontseiluak guri emon euskun zeregine. Eta guk hartu gendun. Eta arrezkero, 2015an Jesukristonen evangelioa, eta 2018an testamentu barria, argitartu duguz, Juan Luis Egoetxeak eta nik, jentearen eskarizeri erantzunez. Beraz, lan batzuk dira zeuen ekimenez sortutakoak, eta beste batzuk dira jentearen eskariz egindakoak orduan, ez? Hori. Postekoa da, eskari hori egotea be, ez? Horrek zagura dago ardura bat egon dela, euskera erabilteko eta euskaraz materialak izateko. Holanda, euskera egarria badagoela behintzat, ez da? Eta horrek posten gaitu.
Eta zeuen lan egiteko modua zelakoa da? Hau da, ez dakit, zenbat batzen zarie, zelan banatzen dozuez ardurak, zelan banatzen dozuez lanak, konta iguzuia, zelan egiten dozuen lan zeuek? Bueno, ez dugu epe jakinik batzarrak ipintzeko. Danok agoz lanetan, edo parrokizetan, edo kurian, edo taldalakoan, eta orduen ez dugu epe ziurrik. Orduen noiz behinka, aldogunetan algartzen gara, eta eskarizek zelan dago aguzan, eta zereginak zelan dago aguzan pilotute, alan, deize alan egiten izan dugu batzarretara. Eta gehien bat liturgiarloak eroan dau gure zeregina. Liturgiarloak, oikure liburuak, ritualak, mesa liburuak, evangelizoak, hori izan da gune nagusia. Hortik aparte ere, sortu izan dira beste eskari betzuk, gugandik eta kanpotik be bai. Adibidez, gure eraginez eginda kontzilioaren itzulpena. Hori be, jentiaren eskarize behazan, ze gure agenduan, kontzilioko dokumentu guztizek euskera zeukitea. Eta horrek guk bultzatu genduan, eta gure bitartez gero, Karmeldarrei egin jugen zen zeregina, eta Luis Baraiatarrak eta Julen Urkizak egin eben lan hori. Baina epe barik, noiz behinka, ez daukagu ziur fetxa batzuk, ez daukagu zinpinita, hirubilero alkartuko gara, ez. Zer egin badagoenean batzen zarie eta orduntxe zeuen batzarretxoa egin. Eta gero, jakina, batzar horretan beharrak edo lanak edo banatuko dira, edo bakotxakeuko zuen zeuen arlotxoa edo ardurea, edo zelan banatzen dozu ez lan horrek. Eta epe horretan egindako lana aurkeztu, zelan joan dan, zelan dabilen, zer falta dan, bai. Bai, hori... Liturgiarloan, gehien bat, danean, Lontzok, eta Jose Marik, eta egiten izen dabe lana, eta Juanitok, jakina. Liturgia gehien baten euren esku egon da, eta eurek sakatu dabe. Liturgiako idazkaritzeko arduredunekaz batera. Eurek be, dilnesan dugulez, etorten ziren gure batzarretarata. Gero, gazte munduarena Jose Luis Izakero urte batzuetan gitxienez, hainbat berak esan duen alen, eskarian, erdera zegozanen eskariak, edo haren gozea agertu zala euskerarako, eta orduen berak hainbat liburu erabili bazan, eta batari edo beste agindu, eta berak belan eginda, berak egine bazan, hainbat gazteri buruz, unera baten zikeran, hainbat liburu atarazian. Ni galogaz batera ibili nintzen gazte pastoraltzan, eta nagertu ziren behar izan batzuk, euskeraz material batzuk eiteko eta erabilteko, eta baina denbora gitxien egon nintzen gazte pastoraltzan, gero Gernikara joan nintzen. Baina, zure bitartez, navegantez esate baterako, eta beste libururen bat, euskeratzeko eskarize egon zan, eta horreri erantzuten alagindu gintzazan. Euskeratu zan. Orduan asko erabiltzen zan hori navegantez liburu hori erderaz, eta gazte pastoraltzan, eta bai. Eta hortik hartatek, katekesiz mundua, beste arlo bat, hori Lontzon eskuetan egon dana. Mundu bat izan da. Bueno, hori benetan mundu bat izan da, katekesiz mundua. Katekisten ez, formakuntzarako material batzuk, karpeta batzuk erabiltzen ziren eta euskeratu ziren, bai. Katekesi gintzen, aur katekesiaren ibilbide osoa, eta helduen katekesiaren ibilbide osoa, berrogetak liburuek egin duz. Berrogetak. Neu katekesi arduredun izan azan bitartean. Berrogetak. Eta gauza bat ederra. Geuk egiten izan duz, eta geuk batuz eta Bizkaiera zipini. 3 argitalpen egiten izan duz. Eta gaintzat hartu duz beti gurasoape partaide izan daitezan, unbeen katekesi izan arren, gurasoek asko batzarretarako baliabideak erabiltzeko. Eta katekistei eurei be, unbiaren liburu batu ezin miten badugu be, katekistek espadire alfabetatuek,
Bizkaieraz be beharko eben. Bai. Eta orduen Bizkaieraz be ipini dutzegu gita katekistokoa eurentzako. Eta katekesi formakuntza eskoletarako be, material batzuk egin dugu. Hori mundu bat izan da. Ez da makala beraz, Claro. Zuen lanaz, ez dakit, katekesiaren munduan lan batzuk, eta gazteria arloan beste batzuk, eta baina ez dakit, zeuen historia guzti honetan, zenbat lan inguru egin dozuen esateri badaukazue, edo kontauta daukazue zenbat liburu argitalpen eta material izan diran, edo... Euskal Baliabideetan, Juanito, zu akten arduraduna zeu zara, ez da? zela? Zu zara akten arduraduna eta zenbat Bai, material inguru atera dozue zuek. Lehenengo aldikadan, Martin egitxoa zen aktak, Bai. gero neuke egitxo. Aha. Baina beti lontzoi galdetu bihar, zu hemen zeo zer izten dute. Azkaneko detalia zeuko orduan, berriko zuen izanaz. Hoi nik uste dut, garrantzitsunetariko behisen dela konsilizioaren. Aha. Benetan, lotzagarrez esan, ez da, zenbat urtetara ondinok ez geunkela konsilizioa euskeratuta. Bueno, egozen zati batzuk bai, bueno, agiri batzuk, batek eta bestiek euskeratute, baina liburu osue bai ez geunken. Da, hoixet pentsetu izan dela lanik garrantzitsunetariko, gure bultzadia, horrezta? Bai. Guk ez du, bueno, gero egozen hor asmobilez egozan. Batetik geu arduratute, gigozan hartu emonen dixe gunken, ontxe hildan Luis Baraiazarra eta Karmel Darrakaz, ezta? Eta jesuitxak eurek deustun zinkunegi bitxartez edo euken beste asmo bat baduken. Baina, asmo bisek jarrekin zen horrien, zein nundik jo, eta zinkunegi berak, esaban, ez Karmel Darrena egitasmo hobieda gurie baino. Oso ondo porto zen hor. Eta gero ez hori bakarrik. Bueno, gero urte bizenero horretantxe ekiotzen Luisek eta Julenek. Luisek eta Julenek. Lan zoragarri zen ere ustez. Benetako lan ona. Eta zinkunegi gero laguntza itzela emoneban, ze argitaratu zen zeren txortan, ezta? Deustuko unibertsitateko liburu txortan, hortxe sartu zen konselizioa. Kristau kulturaren bilduma. Kristau kulturaren bilduma. Hori egingo dut perbabeste momentuetan, bai. Bai, oso interesgarri hori ze, liburu oso ederra dauz, euskeraz da, jakin bez dakigu. Bai, fruturik ederrena, Juanito Tintinolez, fruturik ederrena behar bada, konselizioa meizten. Baina, geuse pilo dauz. Eskontzaren ospakizuna, gaixoen oliadura, bezazantua bietara, zendotzaren sakramentua, hiletak rituala, domekaren ospakizuna, abadebako ospakizunekaz, jainkoaren herriaren otoitza, eta horren eraginez baita, erantzun salmoak eta aleluiape oraintzu argitaratu dana, 3 urte argitaratu dana. Eta Juanitok zan debena bai garitik oratuz, Jose Luis Tinkunegi jesuitea zan, eta beste asmo bat zan hori. 80ko hamarkadan, alkartu binean, Bibliako eta teologiako eta beste arlo batzuetako irakasle ginenok, deustunbe irakasle ginenok, eta pentsau gentuan, teologiako gauzari peinenak, euskeraz argitaratu behar ganduzela. 24 liburu argitaratu doguz, 24, hor, bilduma horretan. Eta gure lankidetza bizan zen, eta katekesia gaur, mirenek eta nik egin gendun liburua. Hori beste zinkunegiren asmoetan sartuta. Makina balan esan dugu moduan, eta gainera, esan duzu lehen be, ezta? Bai batuaz, eta baita bizkaieraz be, ezta? Hori garrantzitsua da. Bai. Gero, nigo horazen gauza asko eta asko bialtzen duzu zen, batu erazein ja, honek Eustazio etxezarretak,
Haren Bizkaieraz, jarten be, ordu asko pasau dugu, zorbe. Hau da, batu bera zegoena, Bizkaieraz. Hori da, bai. Hori Bizkaieraz dago. Bai. Gure herriaren zata, dolergarri eta esanguratzu izan dakion, Bizkaieraz egin behar. Baina, honetotik niona, mesa liburuen eta irakurgai liburuek tortanak berak eta ni parte hartu dugu hor, eta Josemari eta ni batuen egin duzan lehenengo. Eta gero Bizkaierazeko Juanitok da nik egin dugu zorrek. Baina hori da beste liturgia arlo bat. Eta hor dago beste mundutxu bat. Mesa liburua, 2019an batuz eta 20an Bizkaieraz egin genduena, Erromako mesa liburua, eta gero irakurgaia, mesako irakurgaiena batuz 21an eta 22an Bizkaieraz Juanitok eta nik egin genduna, baina talde honetako fruitulez. Bai. Hortena bat, egin dira lan batzuk, euskeratu dira, baina erabilera eskasa eduki dabe. Zate baterako, domeketako ospakizun liburua, erabilera urria, bai. Seguro, eta edizio edarra egin zan, Alegin handia. eta hor dago, erabilteko, baina gero, igual, bakoitzak egunetik egunekoa hori erabiltzen dut, eta miralekotetik hartutako lanak, eta liburua hor geratu da. Genteak eskatuta egin zan, ze abadebako ospakizunek egiteko dira. Hortarako da. Orduen, hainbeste lekutan abadebarik egiten ziren ospakizunak. Horretarako, beren egindako liburua da hori. Domekaren ospakizuna. Domekia bera ospatzen du. Laiko baten bitartez. Bai, ze gauzope aldatu egin dira, eta gero aitatuko dugu hori, gauzope asko aldatu dira lixan, eta gaur egun esku artean zer dara bilzue? Zetan zabizi orain? Bueno, espaldixen eskara batu, Hanba. Espaldixuen. Mesa liburuek eta irakurgaiek iruntzi dabe lana. Bai. Claro, horrek urteetako lana izan da hori. Bai. Horrek iruntzi dau lana. Baina, momentu honetan, elizbarreti artean daukagun arazoa da. Eta gugana etorriko dana, oikuren liburu guztitzeteko eguz, atempuz egiten duzan lehen, eta oin, beren behin betiko egiteko, Erromako baimena behar dugu. Eginta daukaguz batuaz. Erroman dagoz. Eta Erroman pasedan astean, egon duzkuen lehenengo baimena, gaixoen horiadura atarateko. Hori bizkairatu inberda. Tatara. Orduen, bateua, eskontza, sendotza, abadetzako liburu pontifikala, horrek liburetarak egin da dauzanak, horrek batuz eta bizkairaz atara behar duguz. Hori da, oingo urrengo zer egine. Bueno, badaukazu, zer egine, baina, bueno... 6 liburu eder. 6 dire. Baina horre beste lagun bi betaldean sartuko dira eta lana banatuko zua apurtxu bat orduan, ez? Beharko dira. Hori da. Esan dugu, aurten gainera, Ohorezko Karmelo Etxenaguzia aitamena zeue jasoko dozuela, zeue besteak beste behintzat, egin nahiko lana gaitik, posik ongo zari, ez da? Hori aitorretzen daleko, ez da? Posgarrixe da. Nire aldetik bintza, Karmelo umetako laguna dut. Hori. Ganera, bera, isurretako, Bai. Ni Durangoko. Isurreta Durango zan, Bai. Durango zan. Naizte isurretarra beti izan dabe, gu isurretako gara. Da Karmelok zer esan ipez. Eta horreitxe, posgarrixe da, bere sari hori hartzea, bere izeneko sari hori hartzea, benetan posgarrixe da guretzat. Bai, ondo merezia gainera, zazuen ekarpena itzela da urte guzti honetakoa. Bera, Karmeloren zartzea, guretzako, posikara garrizita. Hori eta. 55ean, zautu nuen Karmelo, seminarizioa sartu nintzen urtean, bera abadin parri, eta ni abadegei. Eta arrezkero, bera hilarte, lan guztiztan alkarra zibili gara. Eta jolasatan bebai, ez bakare lanetan, jolasatan bebai. Naiz mendia, naiz eskurzioetan, bena ondize daukat, Josemarik ez ospatu alizena, esatia hau. Ze Josemarik eta Karmelokotanik hirurokin duguz hainbeste eta hainbeste lan alkarrekin eta solasaldi ugari bebai alkarrekin. Jakina, Andoni, zuretzako berezia izango da, ezta? Bai, ilusio handiz egiten deuzku, ze Karmelo guretzako urrurrekoa izen da danontzako, ezta? Momentu baten edo bestean, baina bera
batez be nik gero eukido da zen hartu emonak berakaz, bera laguntzaile, Bilboko gotzai laguntzaile egine benetik, ni bikario nagusian nintzen, eta, bueno, berakaz batera orduen ekuine bazan, hartu emon estuagoak. Eta orduen ezagutu neban hobeto, Karmelo beti izendak, gizon jakintzua eta apala. Da gure batzarretan zentzune erabiltzen eban gizona. Zer egin, zergaitik zertarako tabloko kontuetan, zentzune erabiltzen eban erabagiak hartzeko. Talde lanetarako zona zan, ze pakezalea zan. Eta eztabaidak eta sortzen direlanean. Jakina. Eta Karmelo horretan eztabaidak eta baretzeko be oso ona zan. Eztabaida asko biten dozue zuek? Eztabaida asko biten dozue zuek? Bueno, noiz binka. Noiz binka egongo dira, ez? Noiz binka. Eztabaida txuek. Txuek, euki behar dira gainera, Bueno, zeuentzako aitamen bereziak Karmelo Etxenagusia, izena darorako aitamenak, eta gero, garai berezian bezango dugu da datorrela hau, 75. urte hurrenean datorrelako, ez da? Elizbarrutian 75. urte hurrenean. Andoni, zuk bikario moduan gainera, oso urte bereziak bizizan zenduzan, asamblea begin zalako bikario sinala eta bar, zan dokazu gogoan horrek urte guzti horrek? Asamblea egin zen, ni ermuan nengo bala orduan, bai. Ondino, han egon. Angel Mari, Angel Mari onzuetagaz, eta Jesus Tamayoa, eta gero Salba bebai, han egon zan, eta gero gure ondoan egon zan, maila bizenda, berri zenda, pasiotarrak. Pasiotar talde bat oso jatorrak. Iñaki, Ruben, eta, bueno, han bizi zen gendun eta guretzako hori 84 zazpira, justo nirean egon nintzen erdiunean zan hori, eta eragin jaundiz jauki eban, gure hango inguruetan, batzar nagusi horrek, bai. Hori gogoratzeko moduko gauza da, bai. Bai, eta horri gauza asko martxan ipin izan gainera, pastoraltza kontseilua, pastoral sektoreak, lehenengo evangelizatze plana, eta bar, holako ilusio aldi bat edo izan zen, ez da? Zuek ez dakiz lan daukazuen gogoan, Lonzo eta Juanito eta Jose Luis? Ni neuke apenas dauket gogoan parte hartze eskasa euki genduan, ni orduan seminarioan nengoan, Dario seminarioan. Eta hango mundu apur bat aparteuta egoan Elizbarrutiko martxaren barruan. Eta bai, egin genduzan lan batzuk eta entzute handikoa eta eragin handikoa, baina geu parte hartze eskartxu gauki gendun, bertan formatzaile moduan gengozanok. Bai. Bai, duen baldien mitzete parte hartze hundize goza. Bai. Esango eskualde guztizan. Ez da joan numeruek, ez dakidaz. Baina, buru belarri sartuta ibili genien danok, ez da izan denporan. Baina, gure inguruen bintzet, eragin handi zeukioan. Gerokuek ez dakidaz. Bai, ez zentzat, zirkin ikaragarrez izen zen, hori nire ustez. Ni romanengoan lehenengo hasi zanean, romanengoan ikasten, baina handik etorri parri, ikusi neban, beretan ilusinoz, egoala jente asko, Alizaren irudi barri bat eskaintzeko, eta horrek frutu handizik izan ebazan, jarraian. Parte hartze ikaragarria arlo askotan, zuk esan duzulez, presbiterioa, pastoral kontseilue, horrek mabintxu guztiziek horti sortzen dire, orduen jente askoren partaidetzaren. Ostean, Elizbarrutia berabe beste eraketa batera, eta beste moldaketa batera moldatzen da, ezta? Eta horrek, eragin handiz euki dugu, geroko urteetan be, gure Elizbarrutia zen. Eta, uste dute, batzar nagusi hori izan dela, gure Elizbarrutia ezin duen, bultzadarik handizera, aspaldik urteata. Bai. Bai, izan. Horren urteera moduan egin genduen, egin zan, lehenengo evangelizatze, Elizbarrutiko evangelizatze plana, hortik urten eban.
Eta hori, bueno, lehenengoa asko kostauzan, baina Eliz barri baten irudi emoteko lontzeko esan deulez, horra ziren, ordutikona, hainbat plangintza egin dira urteetan, 3 urte bakotzien, eta gero beste bat, eta horretara Elizbarruti osoa, martxa baten doa, bai. Gauzak asko eginda, eta gauzak aldatu egin dira jakina urte guzti honetan asko gainera, ezta? Zu, Jose Luis, inguru Euskaldunea zabiz abade esan dugu moduan, eta beti entzun dugu Euskaldun fededun esaldia, ezta? Baina horre gauzak aldatu egin dira aspaldiko urteetan, ez? Bai, nabilen lekuetan euskera utzean egiten da liturgia. Bai. Euskera utzean. Erdararik ez da erabilten, eta uste dut Bizkaian leku bakarra hori izango dela euskara utzean liturgia egiten den ingurunea. Eta, bai. Zuk erabiltzen duzu material hori gainera, ez? Bai. Izan duzune, hori argi dago, leharti bai, leharti bai eta arratiz dire apurbete, benetan zendo dauzenak, ezta? Beste leku batzutan berakada handiz egin dugu, handize egin dugu, euskara arloan. Baina, zuk esan duzune, importantea da. Euskaldun fededun hori joan zan. Zoritxarrez joan zan. Bueno, zoritxarrez edo, beste mondo batera, ikusiko doguz. Aspaldik urteatan ja, helduen katekezian, eta umen katekezian, ikusten genduan, Federik ezak jotako gizarte batean aurrean gauzala. Misino giro bat daukagula. Horregaitik, katekezia be, esanguratzo izan daiten, aurretik behar dau, ziminu barrez egitea. Eta umeen katekeziek, erlegino ez naera beharre ban. Bai, lehenengo urtean, parrokizien, baina aurretik bai, gurasoekaz 0-6 urteen bitartean, hor bide bat egiten da. Erlegino ez naera egiteko, horretara, katekeziaren eraikuntza, ziminu naga segon daiten. Helduen katekezian beste horren beste. Lehenengo gaize, jainko biziaren bila, gizakiaren esperientzietatik hasi, eta jangoikoaren argitasuna bilatuz joan da. Baina ez, hasierarik katekezi eginez. Ezin talako egin, ze goiripera katekezi bat egiten hastea, sinisten ez da entzat, edo urrundutera entzat, ez da esanguratzua. Hori importantea da. Eta gainerako, ez dakit gaur egun, 75. urte horren honetan, zan ikusten dozue Eleixea bera eta gerora begira bezala ikusten dozue, Jose Luis? Bueno, gure Elizak utzituz doaz, sarra bakarrik agertzen dira, gazterik ez dago, eta, bueno, gure batzar baten Joseba Segura Gotzainak esan eban lez, fede alkarte batzuk, komunidade batzuk, agortu egingo dira, hile egingo dira. Herri txikietan, parroki txikietan, ontsa dauzenak urte gitxiren barru, hile egingo dira, uste honik. Eta hor, Ondarroa, Lekeitio eta Markina hor geratuko dira, gune indartzu moduan, horrezek geratuko dira behar bada, baina beste parroki txikiek, herri txikietako parrokiek eta alkarteak, ez dakipa, zer izango dan. Bonito da. Baina gauza batea agertu da, Lekeition da Ondarroan eta kanpotik etorritakoak, migranteak, Sudamerikan batez ere, hasi dira torten katekezira eta eukaristiketara eta aldaketa garaia, ez da, kanpotik etorritakoak. Leku guztietan bezala, baina horbe bai. Laikoa lehen dipe indarra hartzen, emakumeen papera bortxe dago, ez da? Honek esan da ben guztitzea, jarri leike hanboto deritxon eskualdien. Bai. Bardin. Honek esan da bena. Bai. Andoni. Goitxik behera. Bueno, ni aspaldiko urteetan, bortik kanpo horretatik, kanpoan nago. Ez,
hor aurrera Eliza munduan, gure batzar nagusia dela eta egin diren pausu batzuk, horrek dira etorkizunerako baliogarri izango direnak. Ze hortik sortzen dira laikoak eta hainbat talde dagoz, Elizbarrutizetan lan egiten diarduenak eta formazio munduan eta gure herrizalen Elizara joan da, Elizkizunetara joan da bizi zendana, hori fedea bereganatuz, nagusien fedea eureganatuz, orain lehen esan danagaz batera, oin talde barrizetagoz, eta taldeak izango dire txikiagoak, baina formazio bategaz, konbentzi dut egongo direnak, eta gitxi baten mundurago zela uste dut, baina mundu sendoago batera. Argi dago urritzen guazena. Urritxuz guaz. Baina, era berean, nik uste dut, pixu gitxiago ukiarren gizartean, Elizak ez dauka pixu handirik gizartean gaur. Eta ez dugu ukiko. Brusilus Grez, hartalde txikia izango da. Orduen behar dana da, talde txiki horrik, biziarnaza barri bat eskuratzen daben. Biziarnaza bat, barri bat. Fedea bizizateko, arlo guztietan, baina ez Eliza gizartearen aurrean erakunde pixutzu eta intartzu bat izateko. Ez. Evangelioaren araberako Eliza izango da. Pobrea eta txikia. Eta orain amaitzeko, euskera aldetik. Zelan ikusten duzu Bizkaiko Elizea, eta zer egin behar da, gitxien ez eusteko, baina hobetzeko eta indartzeko, lontzo, ia. Ezan duzut, ikaragarri urritxu dela, euskeraren indarra gure Elizbarrutian. Ikaragarri. Urte gitziken. Edo zein sonara bitxu. Adibide bat izango duzut. Joan Txorierrira. Ni urte asko ez dala, hano nintzen, zondiken. Ez egoan parrokirik, euskerazko mesarik ez eukanik. Zegoan. Ez Larrabetzu, ez Lezama, ez Amudillo, ez Derillo, ez Ondike, ez Loizu, ez Erandillo. Danatan zerbitzuak euskeraz egozan. Katekezia gehienetan euskeraz egoan. Gaur ez dago euskerazko mesa bat Txorierrien. Bat ez dago. Euskera utzezko, klaro. Euskera utzezkorik ez dago, mesa bat. Hori adibide txiki bata. Beste arlo batzuetara joan da, ezagun euskixu, pobretu dala, adibidez, Elizbarruti mailan. Ni presbiterio kontseiluan urteetan egonaz. Talde bat itzienez euskaldun egoan beti. Eta gero, itzultzailea egitean, nik itzultzailea egin dut. Presbiterio bazarretan. Ze batek erderaz egiten ban, edo batek euskaraz egiten ban, bestiari izateko, ze esan gure duen, hori, horretxoan dire. Ez daukagu, hori. Presbiterioan ez da euskal talderik. Ez da euskararik egiten. Eta urte gitziken pasedori, Eta beste erakunde batzuetan neu presente ez nagoelez. Ez dakit, bai dakidazanak utzune handizak azbarrentutzen dudaz. Eta benetan, tamalgarrize iruditen txat. Tamalgarrize. Gogorra egiten txat. Gogorra egiten txat eta uste dut, sentiberatasun bat behar dala horri aurre egiteko. Ze sentiten ez badugu, hori bera eta bera doa. Bere bideti doa, aurrera doa. Orduen sentiberatasun bat sakona ikuko agendu, orduen gitzike leku bakotxean beuzutxuek emoteko bideak hartu beharko gendukez. Ni ez naz dana batera ikusteko ez.
Utzune handia dago, eta orduen, gradualmente, mailaka, eta arlo bakotxean utzuneari, erremedio txiki bat bilatuz, hasi beharko den duke. Baina hori egin beharra dago. Eta gure ez zen, momentu honetan, ez dut sentitzen, benetan sentiberatasun hori, dagoenik askorengan. Askorengan. Andoni? Ikusi, lontxoketanik gai hau egunero erabiltzen dugu, arduraz. Orduen, berak esan dauenagaz bat nator. Atzerakuntze handia eginda, eta ez da ikusten aurrerantzerako zelan konpondu, gauzak zelan konpondu hori da, ardura handi bat guretzako. Juanito? Zer esango pa. Hau da, ikusten dut, kristau eixeteko batzuk euskeriaz bakarrik ezilik izela izan. Ez deuke, non digo, batzorde bat sortzen da, eta euskaldunik ez. Hau da, euskaldunek ez deke lekuik, gure eleizan, euskaldun moduan, euren kristautasuna aurrera eroateko. Nik hori ikusten dut. Gero zein parrokizetan egoten die bat taldi, ezta? Dana dalako taldia. Ez da euskarari. Nik ikusten dut hori bintzat, Ibeia jubiluten egu aspaldixen, da lehen baina hori ikusten dut, ezta? Abadien batzarrak eurak, lehen batanak euskara zitzen gino zen, hori lortu ginen bintzet, durengo aldian. Oin ez dut uste izaten dienik, oin erdera saken bihazu, euskaraz espadak izo gardin bardinta. Horan ikusten dut neupe, oza, hilun. Jose Luis? Hilun. Bai, niri arduratzen nauena da, euskara ondo manejatzen daben abadeak falta direla. Ez dago, abade gitxi, baina dagozanetatik ere euskara ondo manejatzen dabenak gitxiago. Eta hori penagarria da gero herrietan esaten dugu jenteak ez deutzatu lertzen, zerdinoan eta bai, nik hori ikusten dute utzune handi bat, bai. Zer egin, esan, Lontzo, maitzeko? Egiten diren ospakizunetan eta hori peuzu ona eginta dago. Eta hor ondo egiten dira gauzak. Eta elebitasunari moten jago lekue. Hori balizo bat da. Aintzat hartu behar da. Eta eskerrak emon. Eta jarraitu. Sendotu hori sendo iraudaiela. Gero, horrek misaz bilinguez esaten dabenak, ez da? Horrek eukiduak atza handi bet, batzutan elebitasuna hirukantuaz eginda. Baina egia da, erdaz horretan leku batzutan, bezutxu betzuk emon direla, zeo zer euskeraz egiteko, lehen egiten izenez ez dana. Hori bezutxu da. Orduen ikusi merdire, bide txikiak badire be, ia zeintzutiren onuragarriak eta horreri bultzada emon. Bortxe, zeregin eta erronka batzuk ipini dozu ez, eta ia heltzen deutzi egon guzti horrei, aurten zeuentzako Karmelo Etxenagusia ohorezko aitamenetarikoa esan dugu moduan, zorionak zelan ez ba, eta eskerrik asko hori bai, egin dozuen eta egiten dozuen lanagaetik, Lontzo Zugazaga, Andoni Gerrika Etxeberria, Juanito Gallastegi eta Jose Luis Eza, horantxe jarraitu urte askotan, mila esker zueri eta zorionak.